Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ezpata, pake, patata, zapata, zakatz. Bueno, ordoaz gaurko berbaxerkako hitz batzuk. Nik baditut beste batzuk. Apa, kezka, zepa, pakete, eta noski, kaka. Hitz horiek guztiekin bertso bat egiteko moduan zaudete, edo abesti bat. Kaka zuretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra mundu guztientzako. Kaka zuretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra mundu guztientzako. Kaka zuretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra mundu guztientzako. Gaur, Iñaki, zure omenez, soilik musika aipatuko dugu sarreran. Gaur asteazkena da. Jo, azze horea, eta zerekin abiatuko dugu saioa. Oskorriren kaka zuretzako aia puntu ona izan da, baina ez dugu gaurko femiridekin zerikusirik, ez? Ez pixka bat bidaiatuko dugu, erresuma batura joko dugu. Gaurko egunez, 1969an Led Zeppelinek estreinako disko argitaratu zuen. Londoneko Olympic Studioetan grabatu zuten, eta soilik 36 ordu behar izan zituzten diskoa osatzeko. Abesti gehienak zuzenean grabatu zituzten estudioan, eta ez zuten gain grabaziorik behar izan, horregatik merkea atera zitzaien diskoa, 1782 libra. Londonen baitaren 1977ko urtarriaren 12an, hau da, gaurko egunez, The Police taldeak bere lehen entxegua egin zuen, Stewart Copelandren etxean. Copeland taldeko bateria izan zen. Orduan, nik abesti honen historioa kontatuko dizuet. Stingek 1982an idatzi zuen, dibosteatzen ari zera. Sekulako arrakasta izan zuen kantak, baina denborarekin iritzi publikoa aldatzen joan da. Izan ere letra kaladio. Ez alduzu ikusten nirea zarela, hartzen duzun arnas bakoitzean, ematen duzun pauso bakoitzean, begira egongo natzaizu. Ufa, ze beldurra. Horregatik, 1985an Stingek abesti honen antidotoa izango zena sortu zuen. If you love somebody, set them free. Bere bakarreko diskoko abestia. Hau da, norbait maite baduzu, utzi zazu aske. Ba ez gara Londondik urrunduko, gaurko egunez jaio zen Des O'Connor humorista telebistako orkezlea eta abeslari ingelesa Buddy Hollyrekin sekulako bira egin zuten 1958an pasaden urtean zendu zen 88 urte zituela. Ba, erresuma batuan jarraitzeko, gaurko egunez jaio zen Melanie Chisholm. Izen horrekin agian ez duzu ezagutuko, baina Melsi edo Sporty Spice esaten badizuet, Spice Girls taldeko kideak gaur 58 urte egiten ditu. Taldea utzi zuenean, Bryan Adamsekin When You Are Gone abestia kaleratu zuen, baina nik Spice Girls entzun nahi dut. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. Oso British etorri zarete, gaur kaferen ordeztea, eta euskera beharrean in English. Ez, gu gure nortasunari helduko diogu, baina uste dut goiurik barnean emakume ingeles bate daramala. Barkatu, my dear. Ez dut emakume ingelesik irentzi. Hau, omenaldi bada.
Gezur esan dizut, Iñaki. Soilik musika aipatu behar genuela esan dut, baina beste emakume bat aipatu nahiko nuke. Tira. Baimena ematen dizut. Gaurko egunez hiltzen Agatha Christie, idazle britainiarra. 76 misterio eta hilketa eleberri idatzi zituelako ezaguna. Horregatik, hilketen erregina deitzen zioten. Hercule Poirot eta Miss Marple pertsonaiak sortu zituen, biak detektibeak, bata profesionala eta bestea zalea, hainbat eleberrietan agertzen direnak. Agatha Christieren Orient Expressko hilketa duela gutxi argitaratu zuen Igela argitaletxeak euskaraz. Ainhoa Ederzabalek euskeratu zuen eta oraindik ez dakigu norrote dagoen izen horren atzean. Ez da ipatu ere. Misterio horrek ez dit lorik egiten uzten. Triste nago. Tristeziak estereo soinuan dauka zure erraia. Goiuri tristeziaz o aserrez lertu horretik jarrai dezagun musikarekin. Baina nik Argentinara eramango zaituztet. Gaurko egunez jaio zen Natalia Beatriz Dora Peluso, Nati Peluso, Lujanen. Kantari eta kompositore honek hip-hop, soul, trap, jazz, rap, salsa eta swing estiloak fusionatzen ditu. 6 urte zituela hasi zen abesten. Torreviejako hotel batean, Frank Sinatra eta Jamesen bertsioak egiten. 2018an argitaratu zuen bere lehen EPA, Sandungera, eta 2019an sari ugari jasotzen hasi zen. Duela gutxi Euskal Herrian ikusteko aukera izan genuen, bere azken lana aurkezten. Hau, mafiosa da. Ze guapo egunen batean dokumentala egiten dutenena pelikula, eta ikusten dugunean Torreviejako hotel batean Nati Peluso, Sinatra eta Jamesen abestiak kantatzen, Hay que tener agallas pa' comerme, que hay que tener el cuerpo para aguantarme. ¿Cómo es que usted sabe tanto de mí? Dale jura que jura. Si pongo mano en el fuego por ti me la quemo segura. Bueno, gauzat esango dizuet, Zego Yuri? Barkatu. Hacete pendejo, el que habla por la espalda y el que se mira al espejo. Y yo le pregunto al cielo si algún día alguno se atreverá. Si tanto miedo me tienen, ahora tenemos que ver. Voy a ser mafiosa. Bueno, hemen ari gara, musika gora eta musika gera, baina ez du oraindik musikari euskaldunik aipatu. Izen bat botako dut nik, Joxan Artze. Gaurko egunez zenduzen Artze, euskal idazle eta txalapartaria. Ez do Kamairu taldearen sortzailetako bat izan zen, besteak beste Mikel Laboa, Xabier Lete, Benito Lertxurni eta Lourdes Iriondorekin batera. Joxan Artzek idatzi zituen Mikel Laboaren kantutegiko abesti gogoan garrienetako batzuen letrak. Tartean, txoria txori, amail zaigu, zaude lasai eta geure bazterrak. Poesia maite zuen Artzek eta hainbatetan aipatu zuen poesia liburutik atera eta jendearengana hurbiltzea zela bere helburua. Eta horixe bera egingo du bihar Xabier Jabato Lopezek Oiartzungo udaleko pleno aretoan. Antes de bailar la lluvia poema liburua idatzi du eta bihar aurkeztuko du bere herrian. Telefonoz berarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Eta nik, asteazkenero bezala, doinetatik aratago podcasta dakart. Gaurkoan, Ainara Azpiazu aspi elkartzatu dut. Eta Baobabs Will Destroy Your Planet taldeko Eimar Duberetagoena etorriko da gurera eta arekin izango dugu elkarrizketa akustikoa. Orduan zer, hasiko gara? Bai, tearen ordua da. Urtarriak 12 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera.
Zer dun ene alaba, Marinela maite dutaita. ez aldun ulertzen ezinezkoa da. Jauntxoa da iretzat maitia. Zer dun, triste hor dantzan justu biztun. Maite dutetan kontatuko dizuet. Ados, zuekin, jaun Andreok, goi hori ezei zarandia. Arratxaleon! Goizilun hartan irten ziren, herri hartan ziren, gizonik indartxu eta util gazterik trebenak. Iñaki Lasaetura horietako bazan, Iñaki Lasaetura arratsaldeon. Eta gero esango denik musikaren izela, baino hemen beste doinuarekin afinatzea gauza zaila da, Izketan ari zaizuen hau eta desafinatzen ari den hau, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 314 ditu. Zenbaki honek ere badu bere xarma. Arratsaldeak 4 eta 11 minutu eta urtarrileak gaur 12 guirurak hemen pres, baina esan da bezala, gonbidatu mordoa eta kontu mordoa zuekin elkar banatzeko, datozen 2 ordu horietan. Plazer baduzue, geratu gurekin hemen bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian. Maite dutekin hasiko gara, ba? Arratsaleko 4 eta 13 minutu dugun honetan, zuekin hola goxo. Iñaki Lasaetura, zein da zure maite duta? Musikarekin lotutako maite bat egingo dut, egin dugun sarrera hau guztiz musikala, musikarekin lotuta, ez dakit ikusi dezuen Frantziako telebistan TF bat, edo TF-an katean nola Stromae abeslariak aurkeztu duen bere singela albistegietan. Ez dut ikusi zuen, Ez, nik ez dut ikusi. eta Stromae zein den, ez dakit ondo oskatzen ari naizen, baina musikaria, urte batzuk egonda musika egin gabe, utzi zuen, edo, ibili zen, eta han bertan aurkeztu du bere singela, baina elkarrizketa bat egiten ari zitzaion elkarrizketatzaileak, eta esan zen, eta zer moduz pasa duzu, depresioa jota egon zara, ez duzu ondo pasa, noski prestatuta ez dagoen ez, baina berak erantzun beharrean kantatu entzuna bestia. Eta fondoan zegoen abeste, eta behar zegoen eserita lasai, kamerari begira, eta kontatzen oso gaizki pasadula, depresia jota egon dela, pentsatu zula bere buruaz beste egitea, bakarri sentitzen zela, abestia uste L'Enfer deitzen dela. Infernoa ez da. Egia esan, ikusteko da. Denboratxo badakazutenan hartu, ikusi, frantsesek ez dakitenek nik bezala ingelesez eta beste hizkuntzetan badaude azpidatziak YouTubeen, eta merezi du. Hartuko du gero tartetxo arduan entzuteko, ondo baderituzue. Eta zureago jurizin, da? Gaur da pi. 3-14-16 oraintxe? Gaur da pi. 3-14-16, 3-14-12. 3-14-12, ez? 3-14-15, barkatu. Hori da, 3-14-16 boro biltzen da, Bai, 3-14-16. Oraintxe arratsaleko 4etan, 3-14, ez? 3-14 bigarren kafea? Hori da. Atxaldeko 4ak? Hori da. Gugea pi? Gugea pi? Hori maite dut, ze ilusio indit. Baina hori da maite dut eta gero daukat maite dut eza. Ara? Bai. Zinga maite dut eza. Gaur ikasi dut, bihotzeko mina edukitzeko modu berri bat dagoela. Zein? Triste jartzeko modu berri bat dagoela. Wallapop'en ez ezkoa ematen dizuenean.
izan zu saltzaile edo izan zu erosle, Ni produktu bat saldu nahi nuen. Eta bueno, baziduru dien, pertsona batek, ez dakit, erosi egingo zidala. Eta azken momentuan agur esan dit. Eta agur triste bat izan da. Saio egiteko moduan zaudego Juridon. Bai. Saio egiteko moduan nago, saiatuko naiz. Baina, bueno, enago nere une honenean, Ba, nidoket maite dut eta maite dut ezan maite duta da, lagun baten musika gustuan konfiantza itxua daukazunean. Eta gaur konturatu naiz, enuela abestirik prest saio hasteko eta ja martxan ginen eta galdetzeko eta ikusi dut nire lagun bat bere kontuan ari zela entzuten abesti hau. Eta esan dut, venga, holaxe zuzenean eta uste dut asmatu duela, Mahairi Hallen A Pick Apart da, kantua, bere Airs diskotik, azala zoragarria da, bide batez, oso musika lasaia entzuten ari zaten bezala, baina maite dut horrelako referentziak ukizia gertu, eta hemendik Raul Azkan hori esarkada bat, eta Goiureren tristurarako paregabe. Bai, paregabe, etorri da. Bai, oso ondo. Eta maite dutez kazetaritza askatasun eza eta asko gertatzen da zoritxarrez guri inguruan. Nik uste kazetaritzan dihar dugun denok pairatzen dugula, lehenago edo beranduago edo pairatu dugula horrelako askatasun mugatze bat, eta hortik aurrera borrokak ez hori norbera bere ideiekin aurrera aritzeko. Eta gaur ikusi dut Antonio Maestre Twitterren esanez, aritu dala biltzen hainbat eta hainbat ondorio, lan ondorio, harentzat azken urte terdien edo Ayuso Madrilgo presidentearekiko kazetaritza kritikoa egiteak suposatu dizkionak. Eta esan, Tele5 katearekin nuen kolaborazioa bertan bera geratu da, Telemadrid katearekin nuen kolaborazioa bertan bera geratu da, Onda Madriden egiten nuen horlako tarte literarioa ere bertan bera geratu da, eta pentsatut, ze miseria, kazetaritza librea egin ez izatea, botereak askotan kontrolatzen duelako, kazetaritzak zer esan eta zer esan ez dezaken. Eta hori ez dut maite, eta hori da nire gaurko maite dut eza. Keep calm and bigarren kafea. Eta uste dut maite duten tarte hau behar bezala lotzeko, Stromaeren Lenfer kantua entzun behar dugula. Beraz, hortxe da kantua. Entzun eta segituan garazoekin. Je suis pas tout seul à être tout seul, ça fait déjà ça de moins dans la tête. Et si je comptais combien on est? Beaucoup, tout ce à quoi j'ai déjà pensé, dire que plein d'autres y ont déjà pensé. Mais malgré tout, je me sens tout seul. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires et j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Est-ce qu'il y a que moi qui ai la télé?
et la chaîne culpabilité. Mais faut bien se changer les idées. Pas trop quand même, sinon ça repart vite dans la tête. Et c'est trop tard pour que ça s'arrête. C'est là que j'aimerais tout oublier. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires et j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Ces pensées qui me font vivre un enfer. J'ai mûrement réfléchi et je sais vraiment pas quoi faire de toi. Justement réfléchir, c'est bien le problème avec toi. Tu sais, j'ai mûrement réfléchi et je sais vraiment pas quoi faire de toi. Justement réfléchir, c'est bien le problème avec toi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hemen txentzule bota izkigutien bat mezu, ez dira asko, baino Gorkak esan du arratsaldeon, dantza, ona, Inigo kantautor, bai, hoxe. Nire maite duta da, gaur amestu duela, Gorkak, bapaten Euskadi irratian zegolan, baina naiz irratia gabe, naiz ezer. Bueno. Ui, ze peloteo pixkate. Alierni zinkunik ipinak esan digu, arratsaldeon zuri ere. Bidea batez, norbaitek bigarren kafeko koreografia ikasi nahi baldin badu, Gorkak atera du zatitxoa, eta Twitterren jarri du bideoa. Bai, berarekin dantza egin genuenekoa. Beraz, ikasi nahi baldin baduzue, sartu edo Gorkaren Twitterren, edo bigarren kaferen Twitterren, eta han ikusiko baituzu dantza egiten. Horixe, sartu eta ikasi eta guk Iñaki agurtu egin behar dugu tartetxo batean, ze giza joan egin beharra dauka, baina segitu antzatuz bueltan ez Iñaki? Segitu. Vale, Ekarri opariren bat. Bueno. Oparik izia eskatzen, bakizu? Bai, horrelakoak... Hogeita zortzurderekin ez dakit eskatzen. Ez hau teknika osona da, zuk norbaitek esaten zoi, gasolindegian. Joango naiz erostera momentu batean ura. Eta esatik duzu, ekarri sorpresa. Vale, ekarko sorpresa bat. Eta orduan ekartzen dizu, bagian, ez dakit txupatxuz bat, baina, klaro, edo zer gauza. Podcast bat ekartzen da sorpresa. Bida, ez da aukera txorra. Iñaki, orain txarte. Gainarte. Eta guk zera telefonoaren bestaldean dagoeneko prest dugu gure urrengo gonbidatua. Eta ea asmatzen dudan. Ui. Gaur asteazkena da eta gure urrengo protagonistak akaso zuen entzule onbelarrietan zentzu gehi izango luke Oiana Maritorenarekin ostegun batean arte eszenikoi buruz aritzen garenean eta bai hori ere iritsiko da, bi ere arituko gara ostiralean izango duten estreinoaren inguruan, baina guk nahi genuen gure urrengo gonbidatua gurera ekarri hain zuzen ere bihar ostegunean bere poesia liburuaren estreinoa izango duelako, eta hori ere iruditu zeulako nahikoa aitzaki gurera ekartzeko. Baina denetari galdetzeko aukera izango du. Xabi Jabato López telefonaren bestaldean dugu, arratsaldeon eta ongitorri, bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, erotu beharran zabiltzea egun hauetan, entxeguak, aurrera eta atzera, gero aipatuko dugu Arriagan izango duzuen estreino handi hori, nire semea oinez pixka bat motelago dabil soilik.
Baina, esan da bezala, bueno, beste zerbaitek ekarri gaitu gaur asteazkenean eraman gaitu zugana, ze bada liburu bat bihar Oiartzunen estrenatuko duzuna, orkestuko duzuna, eta horren inguruan galdetu nahi genizun. Antes de bailar, La lluvia, poesia liburu bat, eta irakurri dizugunaren arabera, gauz asko sortu eta gero, sorkuntza fisikoan izango duzun lehenengo aldi izango da. Ez dakite nola bizi den gauzak sortu eta ukitu ahal izate hori? Bai, bitu egia esan lana niretzako dula 2 urte gutxi gara bera bukatua zola, baina badago zita bat liburuan esaten duna, Saramagon zita bat, esaten duna, a veces para que el cielo se abra es necesario que una puerta se cierre, zerbait. Orduanik beharro izatitu dute bai, ate bat itxi berri izatea beste bat ireki ote daiteken ikusteko. Eta batez ere beste poema batzuk etortzeko eta beste sorkuntza batzuk. Eta bai, egia dela, beti izaldu dela, ez dakit beharra baino, bai gogoi. Antzerkiak ez da hain erresa, bai eszenifikatzea eta bai igual eraman ditu banak, ez? Holtza gainera, baino, ez dakit, satisfazio nahiko ondiakin, fizikoki liburu bat eskutartean eukitza puntu batean nahiko artesanua dena, Berlin, Buenos Aires, La Paz, Gipuzkoa, munduan barrena eta etxetik gertu, Oiartzunen bertan ere, idatzitako poemak dira, baina zure bidaiak eta bizitza ibilbide hori ere oso presente dutenak. Zein izango zenuke dela liburuaren ardatza edo tematika nagusia? Zaila da, gaina nola esan, niretzako niretzako zailago da ikusten, igual kanpotik ikusten dena baino. Prologoa idatzi zian Lander Garro, bai. Cinematografo eta novelistak. Eta idazleak eta dena, bai. Eta beak irakurrizun, eta beak beste modu bat ikusten zuen, eta goi da politia, liburuan eta egita subjektibotasun hori edo. Baina niretzako puntu batian da ni nire ibilbidea puntu batean zen izan itzen, bai du metafisiko, ardatza ez dakiten metafisikoa, baina ez dakit barrutik kanporako bidaia hau, eta bai mundutik egindarko bidaia hau. Esan du, Lander Garroperak esan du, albo batera arima lasai eta ordenatuak, liburu hau basatientzako da. Lander Garro bada basatia eta uste dut, egin duela bere harreman pertsonal eta gozoa liburuarekin, ezta? Bai. Bai, Nikola bialini jon lana, eta lehenengo momentutik, hola, betxu zian nahi, jabatu, tio, esan zian, jabatu, egia esango ez dut, jaren bezala, ez dut bukatu, eta ja prologo idatzen, me está encantando, tío, es que me está flipando, tío, hola, eta, hostia, agarro, tío, eskerrik asko, no sé, eta, bialiko izute, porque a ver si utzizune, idaztraina zen prologoa tolata, irakurren un prologo hasieran, tío, parat lehertu nintzen. Hau da, kuota hau zitau da, Lander Garron prologoan bukaera. Poesia utzi du horrez, baina hasieran, tío, graciasko mantzian, la prologoa, ez dute zer debelatzuko baino, irakurren adunak horrekuko liburuan, eskuragarri. Aipatu dugu Oiartzunen bihar arratsaldeko 6etan udaletxeko pleno aretoan izango dela aurkezpena, eta jakin ere badakigu hainbat irakurketa izango dituzula, hainbat poema irakurriko dituzula, zuzeneko musikak lagunduta, eta pentsatu dugu guk ere horrelako aurrera pentsoa nahi genuela, eta eskatuko dizugu, zerbait irakurtzea, hemen azpian Mikel Azpiroza pianoa jotzen, eta ez dakit, zerbait irakurtzeko moduan ote zaren, Xabi, edo zerbait buruz errazitatzeko moduan. Bai, igual bigarren horrekin gertu dago. Eskotan poemak estrukturatze hortan, batzutan azkenian buruz igual batzuk ikasi ditut. Así que saiatuko naiz. Aurrera. Vale. Honek izena du, ¿cuántos gramos pesa el tiempo? Hace tiempo, las gotas debían caer únicamente sobre los árboles. Y el tiempo debía ser solo cosa de dioses. Antes de la opaca ciudad. Ahora, sentado sobre una silla, cuento cómo pasa en la horizontal de un frasco vertical. Que no es aquel de antes,
ni siquiera aquel pretérito que hubo preñado de arena, antes. Puede que el frío no sea el mismo de entonces. No en vano enfría estas manos que duras penas y apenas escriben mis penas. Mas el arte es muy necesario en mi vereda. Que no será la misma que aquella, pero al menos es mi arte y es el mismo que era antes. Algo. No es mucho ni tanto, pero es algo. Si te sirve, si te es suficiente para cocinar, sostenerte y poder permanecer, o hacer algún deporte que te mantenga ocupado para despertarte de nuevo mañana, dormido, y apartarte de ese pesar, esa carga de la que cuelgan desde lo más alto los gramos del esparto. Es cierto que no viví en esos cuentos de hace 1800, o al menos yo no recuerdo aquellos nacimientos. Pero una vez viví en ese, donde no sentía el paso de los tiempos. Antes. Hortxe, antes de bailar, La lluvia bihar orkestuko duten liburuaren esango juri, barketu? Esan dugula bihar izango dela arratsaldeko 6etan Oiartzungo udaletxean, baina ez dugu esan ea sarrerak lortu behar diren edo ez. Gonbidapenak, sarrerak nola egin behar da, Xabi? Uste dutela aforoa bete arte. Eta egun plaza, uste dutela 160 plaza egongo dia. Eta ez tiketik ez da, sarrera musutruk, hori zibilizten den lehen. Agertu eta gozatu. Hoi da. Eta hoi esateko Edurne Zaizak piano jotzen, bere lanare pixka aipatzeagatik. Edurne Zaiza pianoan, Xabi Jabato López errezitatzen, eta bertara hurbildu nahi duzuen lagun, eta lagun izan gabeko literatura eta poesia maite duzuen edonork, arratsaldeko 6etan izango duzu itzordu hori Oiartzungo udalaren pleno aretoan. Baina esan dugu lehen, Xabi Jabato López egun nahasietan da biela, aurrera eta atzera, ze bihar Oianarekin gehiago sakonduko badugu ere, eta esan da bezala, Xabi, botako dizu Oianak gonbidapena laizzer gurean ostegun batean lasai eta luze aritzeko, baduzu estreno bat ostiralean, bai ez da ezakigu estreno hori aurrera doala, eta hortxe izango da, nire semea oinez pixka bat motelago dabil soilik. Eta honen erderazko bertsioa ere izango da ondoren, baina, estreinoa ostiralean euskeraz izango duzue. Erotu beharrean, ze Ibor Martinitzen lan honek uste dute, baduela ez, olako aktore batentzat karga handia, Fernando Bernosek zuzendu du, aktore talde ikaragarria zaudetor inguruan, eta zuri aktore talde horretan ere pixu-pixkate egokitu zeizu, ezta? Bai. Bila esan, testua oso positiago. Osea, esan bezala Ibor Martinik egiten du lan aia, oso base potentia da. Gero, esan bezala ere elenkua, guztua da. Aipatuko ditut, Xabi, Miren Arrieta, Clara Badiola, Mireia Gabilondo, Asier Hernández, Ander Irueta Goyena, Maria Redondo, Marcelo Rubio, Jose Ramon Soroiz, Dorleta Horreta Bizkaia, eta Xabi Jabato López bera. Uste dut ez du dela inorre utzi. Haze taldea, Xabi? Wow. Bai. Oso ondo barruan eta kanpoan. Haiekin. Kakapila opa dizuegu estreinu horretarako, esan da bezala bihar Oianarekin ere aztertuko dugu zertxo bait, eta noski gonbite hori egingo dizugu Ionen bukaera aldera edo, gurean lasai aritzeko aukera badugun, baina eskatuko dizugu agurtu horretik, Xabi, entzuleari gonbitea luzatzeko eta saiatzeko ura konbentzitzen ostiraleko estrenu hortara Arriagara bertaratu, eta nire semea oinez pixka bat motelago dabil, soilik ikustera horbiltzeko. Bai, bitu. Niretzako ez da oskusa ondien beharrikan. Baina da testu bat eta proposamen bat, ez dakit, negar eta parriteko guadakanak, hortxe dauka, aukera. Eta, kanpotik ez dakit nola bizitzen, barrutik bai nola bizitzu izan duten, eta gozamena da. Gozamena da, oso politia. Oso indua, oso intimoa, eta eraberian bai. Oso txe jobia nua, baina kontemporaneo. Así que, bai.
Bueno, Lantxe Jobiano garaikide hortarako gonbitea luzatzen dizugu guk ere, eta Xabi Jabato Lopezi eskertzen diogu, eromen horren erdian guretzat hartutako tartetxoa. Esan da bezala, Xabi, gonbite sendo eta aurrez aurreko ere laizter botako dizugu eta izango dugu elkarre, aurrez aurre ikusteko aukera. Vale, placer bat izango da, eta mila esker zuei, Izan ondo, eskerrik asko. Vale, txalde hon. Eta guk aurrera egin behar dugu noski, Iñaki Lasaetura segituan gurekin izango dugu berriro, eta gainera zer eta Ainara Azpiazurekin doinuetatik haratago podcastean aritzeko. Bien bitartean hori entzuten utzigo zaituztegu, arka aukeratutako kantuak eta aztertzen, ze segituan Baobabs Will Destroy Your Planet taldeko Eimaru beretagoen ere gurean izango dugu. Soinu probak egin eta podcastaren ondoren, Ainara Azpiazu entzun ondoren, zuzenean ere, ura entzuteko eta haien disko berria entzuteko aukera izango duzu. Beraz, segituan garazuekin. Naiz irratia. Estallidos du izena Jule Goikoetxea filosofo politiko, idazle eta irakasleak Albert Nogera, jurista eta politologo kataluniarrarekin batera osatu duen azken lanak. Zehatzago esan da, estallidos, revueltas, klase, identidad y cambio politiko, leherketak, matxinadak, klase, identitatea eta aldaketa politikoa. Denok ezagutzen ditugun azken urteetako estandak dauzkagu Europan bertan, estatu Espainiarra izanik adibidetako bat, baina baita ere Frantziar estatua, bai jaka horiak, bai geto horietan, Lavallie izeneko auzo getitizatu horietan egondako estanda desberdinak azken hamarkadan ere, azken 15 urteetan, eta gero bestetik dauzkagu munduan ikusi genituen Tuneseko estanda desberdinak, Turkia ere egondakoak, Egipton eta Libian, orain dela pixka gehitxo, baina ez horren beste. Eta gero bestetik, esan moduan, dauzkagu Latinoamerikan, azken aldian eman direnak, 20. mendeko eskaera askorekin datoz estanda horiek, baina badaude estanda horietan ere berriak, guztiz berriak diren, eztabaidak eta antolakuntza eta esperientzia prozesuak. Eta orduan, pixkat liburuan nahi izan deguna da, aztertu alde batetikan zergatik ematen diren estanda guzti hauek, zer daukaten horien artean, zer da bereizgarria, zer daukaten amankomunean eta zerk ezberdintzen dituen. Estandak amankomunean dutena zer da, bat dala populazioak egiten dituen populazioak bide legitimo edo kanal legitimoetatik eta aurreikusitako, beraz, kanal legitimo hoietatik egiten dituen mobilizazio eta eskakizunak. Bai, alegia sistemak jodezagun jartzen ditu adibidez, parlamentuak eta jartzen ditu alderdi politikoak, suposatzen da ordezkarien bidez, herritarren eskaerak eta abar ailegatzeko, parlamentuetara eta hortikan legeak egin alizateko eta hortikan gobernura pasa alizateko. Guzti hori krisian dagoen heinean, beste hainbat elementurekin, zer gertatzen da, jende asko ez duela ja tradizionalki izan duen bidea, bere eskaerak mahai gainean jartzeko. Esan moduan alde batetikan deslegitimazio batengatik noski zerikusia duena ere impotentzia batekin, alegia alderdien eta antolakuntza tradizionalen impotentzia batekin. Ez da, orduan ikusten dugun nola, orain arte jende asko sistemaren barrutik egiten zituen eskaera horiek, orain sistema horren kanpotik.
adibidez herri indigenak, ez dute izan ordezkaritza formalik, ez dira izan sistemaren parte, eta beraz, beraien politikan parte hartzeko era beti izan dira estanda. Orain ikusten duguna da, bat egiten dutela, bai kanpoan egon direnak orain arte, bai barruan egon direnak, kanalik edo biderik gabe geratu diren hoien, bateratze bat. Bateratze bat, ez du esan nahi estanda guztiak berdina direla, baina bai esan nahi da, kaleetan aurkitzen dituzula bai alde batetikan indigenak eta tradizionalki ahotsik izan ez duten hoiek, adibidez afroamerikarrak ere estatu batuetan, gehi orain arte bideak bazituztenak eta orain dela ja, hamarkada bat, bi hamarkada, bide hoiek gabe geratzen ari diren hoiek, ezta? Eta orduan hor, ikusten dugu, betiko baztertuak, gehi berriro ere, ez? Parte edo askotan klase ertain hori deitu izan dena, ez? Azkenean langile klasearen parte bat den hori, ere kaleak hartzen berriro ere bere orain arteko elementuak edo mekanismoak protesta egiteko funtzionatzen ez dute. Manifestazio bat egoteak ez du esan nahi estanda bat dagoenik, hor diferentziak ere egiten ditugu eta baita ere ezberdintzen dugu iraultzatik, ez zer dan estanda bat, zer dan matxinada bat, zer dan iraultza, eta beraz, hor berriro ere protesta egiteko forma desberdina daude, baina bai ikusten duguna da haserre oso zabaldua eta zer ikusia daukana pobreziaren zabalkuntzarekin, miseriaren zabalkuntzarekin eta esango genuke neoliberalismo patriarkal eta kolonialaren gobernatzeko mekanismo hoiekin zer ikusia duena. Informazioaren aria. Ara? Zer gertatu da? Iñaki bueltatu da? Bai, mentxen nago. Eta ekarri dezu oparia? Oparia ez dizut ekarri, baina opari bezala balio dizu aurrekoan egon zineten, inurriekin izketan. Bai. Zer inurriekin, julenekin. Bai. Aur, omen alditxo bezala edo, kamiseta hori ekarri, Aber, erakutsi gure entzulei. Ze bolilla da, irratitik entzuten ari balin bazarete. Kamiseta beltza eta marrazki txuri bat, 3 emakume, inurriak agertzen dira, emakumeek, erdian dagoen emakumeak titi bakarra du. Hori da. Ze ezagutzen ez balin baduzue, badezpada ere gogoratu egingo dizuegu, izan inurri proiektuak minbizia pasatu duten, edo inguruan minbizia jasan duen norbait duen pertsona, eta beste pertsonekin elkartzeko proiektua da, komunitate edo sare bat sortzeko proiektua. Eta erakutsi genizuen egutegia, eta gaur Iñakik kamiseta. Kamiseta. Oso polita da. Eta orain salgai dago? Kamiseta hau zehazki ezakit, baina beraiek badaukate webunean denda solidario bat, orduan jendea zardadila, eta ikus ezakaten justu kamiseta hau dakaten, besteren bat, aipatu dezun egutegia, tote bajak, denetari eukitzen dituzte, orduan, animatzeko jendea, azken finean laguntzeko modu pila bat daude, eta hori bada laguntzeko modu bat. Sartu izan inurriren webgunean, edo bere sare sozialetan, izan inurri bilatuta segituan agertuko zaizue, eta egin zuek ere zuen ekarpena. Iñakik bezala, hau behin baino gehiotan aipatu dugu, Iñaki, zuk kamiseta asko dauzkazula. Baina bakizu igual, 2 urtez dela kamiseta bat erosi. Kontua da inbeste dazkala. Lapurtu egiten duzu? Ez. Eta opariture ez dizkate oparitzen, gino. Baina, aspalez dela kamiseta erosi, pasa hori, hoxe, baditut, 30 bat, 40 bat, eta saioa astian behin da, eta orduan noizean behin tokatzen da ikusi ez dezun kamiseta bat ikustea. Ze ona. Azalduko diegu bide batez entzuten arin balin bazarete hemen zerbait, musika edo gitarraren sogak, hemen ari dira soinu froga egiten gerorako, Baobabs Will Destroy Your Planet aipatu dugu, ona etorriko dira. Izena mundiala, haua bete egiten da ez da zuen, Baobabs Will Destroy Your Planet. Baobabs Will Destroy Your Planet, hori elkarrizketa akustikoan, baino elkarrizketa akustikoaren aurretik, doinuetatik aratago. Zein elkarrizketatu duzu gaur? Gaurkoan, Ainara Azpiazu ilustratzailea. Eta ez dizuet kontatuko, noski ez eta spoilerrik egingo kontatzeko zea beste aukeratu dituen, baina behind the scenes horiek atzeko gauzetan, bera ereñozun bizi da, Hernanitik goizo eta bidean dagoen, auzo, herri edo auzune horretan,
eta leku polit batera eraman induen, Fagoiaga inguruan erreka ondoan, podcasta grabatu horretik, musika zitzein horretik egon ginen arrantzaz eta mila gauze eta zizketan, kontatu ginen elkar ezagutu ezarren komunean gauza asko genituela, eta komunean gauzak egitzeko beste gauzat izan da musika, eta gure solasaldi horren ondoren murgildu ginen musikan, gainera izan zen Gabon bezperan 5-6 egun marabilloso paregabe egon ziren garai horretan, Gabonetan ere eguraldi oso nahomen egon omen zen, baina ni etxean sartutan egon egun horietan konfinatuta, baina Gabon aurrean, orduan horregoteko goza bazen, gozamena, eta gozamena izan zen geroko solasaldia. Nik galdera badaukat. Bai. Arkakuso bezalako izan da, hau da, eskatu dizkiozun abestiak baino gehiago aukeratu ditu, edo txintxo portatu da, ez Arkakuso bezala. Txintxo portatu da, gaizki ulertu ginelako, bosta beste aukeratu ditu. Bueno, bost ondo dago, Arkakusok 6 aukeratu zituen. Arkakusok 6 aukeratu zituen, gaina aipatzen dut, elkartzetan baten batek 6 egin izan dituela. Orduan, laugarrenaren ondoren, berak aipatzen zuen, Iñaki uste nun 5. bat zegoela, eta 5. sartzeko arazorik ez, gaina oso abesti kuriosa aukeratu zuen podcasta amaitzeko, oso tenora helatzen du, gainera, aukeratutako lehen lau abesti horietatik 5. jauzi bat egiten du, baina bukaera marabillosa ematen dio podcastari. Bueno, gu ez gara batez urrunak, hau da, lau kanta eskatzen ditugu batzuetan, beste batzuetan 5 dira, 5. Ez tokago arazorik. Arazo gabe. Bueno, deskubritzeko irrikitan nago, Noski, venga. Azkeneko horrekin esan duzu, azkenekoa berezia dela? Bai, desberdina. Beste lauekin konpatuta desberdina. Ui, ama. Gaurko doinuetatik haratagoko podcasta paraje eder batean grabatzen ari gara. Ainara Azpiazu Aspirekin geratu gara, eta hemen gaude Urumea ibaiaren ondoan, Gabon ingurunetan egiten duen eguraldi onaz gozatzen. Ongi etorri Ainara. Eskerrik asko. Bueno, paraje eder batera ekarri nauzu, ibili gara hitz egiten ere arrantzaz, ibaiez, familiari buruz, gauza askori buruz, baina gaurkoan musikari buruz hitz egingo dugu. Oso, no? Musika zalea zara? Esango nuke oso naizela musika zalea. Eta, bueno, azken urte parian edo pixka berreskuratzen nahi naizela musika jartziana lanian nahi naizen bitartean. Pasaditut 10, ez dakit, urte asko isiltasunian lanian. Eta, bueno, geho oso musika zalia izatetik eta nera bezaruan gogoan dut, 15-16 urtekin autoestopian juten itzala, kontzertu bat baldin bazeon, oso gustokoan akan dut adibidez, edo 30% bat zeuden olako talde batzuk eta oantxet pentsatu, ni juten itzan hartzen nun, eta batzutan kuadriakoak animatzez pazian bakarrik ere juniten itzan kontzertutat 16 urtekin esaten nun, Hemen alperrik gola, berriketan atxaldia pasat baino nahi jode. Eta hando ingo gaztetxea, eta alegia nio igual, alegia trenez ere iriste gina, baino gogoan detola oso pensatzen nun jo, Eta, bueno, gero pare bat taldetan jo izan dut, eta oso graziosoa izan duzan talde batean, kide batzukin juntatu nitzala jotzeko hando ingo gaztetxea. Eta kontuatu nitzala hasita 6 hilabetera edo nekin bateria jotzezuna zala nik asko miresten nun talde bateko bateria. Eta 6 hilabete tarratu zenun. Eta izan, ostia, baina nazula esan zuzea 30%ko bateria, kabrata. Eta eta eske ni nera berean itzanean, juten itzan zuek ikustea edo zintokita eta olako, nik uste oso musika zalia izan. Gixajo sistemikoa, olako zerbait ditzen. Gixajo terminala. Nola dakizu? Hemen batzuk etxeko lan egiten ditu batzuk etorri horretik. Gixajo terminala ditzen.
egia esan da, udaran Amaika telebistan egin zen ura ikusi nun bere garaian, eta errekuperatu nun, goatzen nintzelako komentatu zen nula, sekretu guzti kontatuta, horregatik izan da. Eta gero, Igeldon beste bat, justiziain bat, bitaldiei dit, eta lau izenako beste bat sortu genuen, da bertsioak baita ere, eta horrekin turtxik ikin genituen, da Nafarroko zubitaino iritsi ginen. Ez da gutxi. Ez da gutxi. Ezakit horiek izango diren gaur aukeratu dituzu lau ezetako bat, baina ondo irutzen zaizu aukeratu duzun lehenengo hori entzungo dugu. Bai. Aukeratu dut Mize, Miren Arbaita. Bai. Duelako ahots bat eta kantatzeko modu bat oso barrutik egiten dula iruditzen zaitena, eta niri ere oso barruraino iristen zaidana. Eta, badu kanta bat ausardiarik ez, deitzen da. Bai. Hola, gordina iruditzen zait eta asko gustatzen zait. Ez nuke zirrara sortzen dit eta horregatik aukeratu dut. Bere kantatzeko era gordin horrengatik, eta baita ere urtetan nik ere taldetan jota eta hola, beti izan dut buruan eskema bat ondo kantatzia otezan emakumia baldin bazea ahots agudo batekin kantatzia, ez? Eta nik ezakat ahots agudoik, esan nire tonua grabean txekua da, eta kostaite zait, ez zait asko kostatzen, baina, beti nakan zea hori, ez? Estereotipo hori buruakin, eta Mireni ere ikuste diot ahots ez dakit loridan hitza, baina ez da agudoa, badu grabetik eta ikaragarri ederra iruditzen zait hori, eta horregatik ere aukeratzen. Entzungo dugu. Geroak ekarriko duenaren kezka, hitzak barrenean gatibu, kolpean ies egingo dizuten izu. Zaitzan utzi duzu, ustez bizirauteko, guztiz ez ondoratzeko. Dara berean bilaten gabe, batuak zer ekarriko dizun zaizaude. Ia esan bai, ez? Aipatu dugun zera, Miren bada asut miresten du musikari bat, ez bakarrik abesaria, bai musikaria Napoka hiriarekin ezagutu genuen, eta gerora jarraitu du bere ibilbidarekin. Nik ere, ja aipatu duzula zuk lehen osarreran bateri joleat, nire kasuan maizekin edo mizerekin ibiltzen bateri jolearen nik pixukila daukat, orduan, gertu izan dut, eta kasualitateak, itzen dugu lehen noiz kasualitatei buruz, hemen daukagu beste lotura bat. Eta zuk ere horrela izango zela ez, Napoka hiriarekin ezagutuko zenuela aurrena Napoka hiriarekin, eta gero bera ere han eta hemen tokatu gea, eta bere ere ezagutzen dut aspalditik, eta hori, maila personalean, eta hori, jarraitu dut bere ibilbidea, eta azkena Urmugan ikusi nuen, eta pasada bat iruditzen zuzenean, justo Aralarren anfiteatro natural tankerako batean entzun nuen, eta ondo ipurdia jartzeko nuko, kanta izan zen. Zer Urmugako hori natura eta musika uztartzea, eta leku paregabe bat aukeratzen dutenean, izugarria. Bai, hori da, bai. Eta epatu dezuna abesti hau, esan dezu ez, gordintasuna zuela. Hori dago abesti hau aukeratzeko arrazoin nagusi bat, edo batzutan esaten dezute aukeratu hartzen nula maizen bat eta bat aukeratu, edo zuk buruan zen nuen argi abesti hau izango zela? Nahiko garbi naukan, eta aldi berean garbi naukan zerrenda honetan bera sartu nahi nula. Bi gauzak izan du dira. Ze, azken aldin tokatu zait, gomendioak edo ETV-rako edo... Eta badaude
batzuk beti burutan dauzkadanak eta zabalpena egitea merezi dutenak. Bai. Eta badaukat holan ere buruan zerrenda moduko bat, ez? Bai. Zer nahi dendik auspotu. Claro. Aurrekoetan beste batzuk aipatu ditudanez, uste nuen ere zerrendan esan gabe neukan izen garrantzitsu bat hau dala. Inara, entzun dugu lehenengo abestia, kontatu duguzu maiz eta abesti zehatza aukeratzeko arrazoia, eta biharren abestira egin behar dugu jauzi, nahi badezu leheno bezala aurkeztu abestia, eta gero entzungo dugu. Bai, ados. Aipatu dugu talde batia, bitan jo izan nula, basua jotzen nun, eta Ezekielen Profezia jotze genuen. Kanta zoragarria iruditzen zait. Hau uste dut, unibertsitate garaian nire pixukide zan Mikel Zumetak uste dut helarazi zidala eta da beste kanta bat buklean entzun izan du nuena eta melodia zoragarri bat duena, Itoitzek ere merezi du aipu bat, ez, beti? Gure historia, gure musikaren historiako oso talde garrantzitsu bat da niretzat, behintzat. Eta, beste Igeldo jotze genuen talde honekin ere jotze genuen. Eta oso ederra iruditzen zaiten kanta bada. Gainera, koinziditzen du, Itxaro Bordak orain idatzi duen liburu batean ere Eurizitalari esker, erabiltzen duela kanta honen pasarte hori izenburua jartzeko bere liburuari, eta nik azala jarri nion. Orduan, bada, nere gana datorren eta bere gana noan kanta bat, ez? Oso ederra. Beti da placer bat Itoitz entzutea, eta gaintxe entzungo dugu Ezekielen Profezia. Miatu ezinik, eta Eurizitalari esker bizi da. Ikusi zituen gurpil zutsuak, arranotu zaizkio amuratu, eta bazter batean aurkitzen da. Horixe, ari gara abestea entzuten, ez dugu osoa entzun, bakizu irratian denborarik ez du ematen, baina fondoan entzuten ari gara ere bitartean, eta horixe, gozada bada Itoitz aukeratzea. Baina uste dut, orain arte inork ez zuela Itoitzen abestia aukeratu saio honetan, eta izaten da harridura ematen duen gauzaitako batuz, espero dezu, aurrekoan aipatu genuen ere Beatles lehenengo aldiz aipatu zutela, eta sorpresa zela inorek ez izan izana, baina Itoitz bada, gure euskal musikaren ikur nagusietako bat. Bai, Itoitz da monstruo bat esan behar nuen, hainbesteko produkzioa dauka, ez? Eta hain kanta onak dauzka, hain izta ederra, harritzen dit, haizu, ez badute aipatu, pozten nahi, honek ere poztea merezitu, hori da. Eta abestia hau aukeratzeko, aipatu duzu ez, patetikan musika talde honetan, Igeldoko musika talde honetan jotzen zenutela abestia hau. Bai. Baina hortz aparte abestia hau, ez dakit, borobila izan, baina bai dela kompletoa, ez? Gauza asko ditu abesti honek. Bai. Badauka puntu nostalgiko bat ere, ez? Kantatzeko modu horrek, eta sakontasuna badu, melodia ederra da. Badauzka hori, buklean entzune izateko ezaugarri asko. Bai. Eta aipatu duzu Itxaro Bordaren liburua, aipatu duzu azala ere egin dezula. Bai. Eta orduan eri burura etorri zaiten nahi zen da. Egin duzu musika talderen baterako azalik ere? Bai, egin nuen bitartean deitzen den Hernaniko
folk talde baterako azala egin duen. Bai, Kreole diskarako, atea duten azken diskarako azala egin duen. Zezakit gaur egun ere hain modan dagoen, baina bai garai batean mintzat, musikataldek asko jote zutela ilustratzeien gana, azalak egiteko, edo azala ez bazen barruko libretoaren artea egiteko, ezakit, nahiz fijatu azken aldiko diskoetan ere horrekin jarraitzen den, edo gehiago pasa den argazkiak eta argazkin erabilera da. Bai, esango nuke eta hau ez dakitola dan edo ez, nik ere ikusten ditut niri gustatzen zaizkidan edo jarraitzen ditudan taldeen zeak. Baina esango nuke garai batean asko zala arte plastikoa, Mikel Laboarengan oso errez ikusten den gauza bada, Gero esango nuke argazkiak toki handia hartu zula urte luzetan, eta orain esango nuke berriz ere ari dela ilustrazioa sartzen. Eta orain argazkiak ere ikusten diren bezala, ilustrazioak ere azala askotan ikusten direla. Esango nuke badagola olako... Entxi konporatuko dugu, ea 3. abestiaren azalan ere arte plastikoa dagoen, edo argazkia dagoen, baina entzun dugu maizen roka, entzun dugu, eta aipatu duzun gordintasuna, entzun dugu ere intuitzen Ezekielen profezia, abesti puxka, ea zer den gaur aurkeztuko diguzun 3. abestia? 3. abestia da Izaki Gardenak, dala, hori, geldoko talde hontan zorionez, zarrenan initzan, eta orduan, talde berriak ezautzeko aukera ematen zidaten beste kideek, eta bat izan duzan Izaki Gardenak. Gu jotze genuen dena izena duen kanta bat, baina gomendatu nahi detena da Enebegiek. Iruditzen zaidalako dala kanta bat bersioa egiteko oso kanta ederra hartu dutela oinarri eta oso bersioa kantaren maila berean dagoela eta hori zaila iruditzen zait. Eta gaina ez dela originaletik oso gertu dagoen bersio batez sartu dizkiote aldaketak eta oso egoki egin dutela iruditu zait. Eta da talde bat ere deskubritu nunean jarraitzeko monkua iruditzen zaitena. 3. abestia aipatu digu Ainarak zein den, eta orain txentzuko dugu Jon Basaurenen ahotsan Enebegiek. Begira, erlojuetako horratzak, uneka erdo hiltzen, zenbat gauza utzi dudan, estrata bazterretan, edo lakurdinen ondoan, bizitza bakarrean, eta zenbat aldiz, galdu naizen belainotan. Ia esan, ez da, Ainara, hauka xarma berezi bat Izaki Gardenak, Jon Basaurenen ahotsa, ez da berezia esan, baina atentzioa deitzen du ahotxeetako bat dela, beste honetan beste sortzen dituzten melodiak, badu zerbait Izaki Gardenak, ez da? Badu zerbait, ondo asmatu dute negana iristen adibidez. Asmatu du gauza askongatik, igual garai batean gustatzen zitzaidan musikatik urruti egonda ere, ikusten diot baduela hortik, ez dakit nola esplikatu. Eta iruditzen zait hori, urtetan gustatu zaidan esentzia hori eukita, zerbait berria eranzten diola eta eta hotxa oso ederra da. Ez dakizu nola esplikatu, egia esan, barkatu horrela esatez, baina esplikatu gabe bezala geratu da esan dezunan, baina nik ulertu dut esan dezenuna, eta uste dut jende asko ulertu dula, egora igualan egon garako, agian ez Izaki Gardenekin, bezerretekin, baina aurreko batean Katixagirrerekin hau grabatzen, aipatzen genuen musikaren magia. Musikaren magia gauza askotan. Eta hori da musikaren magia ez. Entzuten zunean zerbait, eta dirudienean zuretzako zera. Badakizu, ez dara zuretzako, baina zuri irize zaizun modu berezi batean.
Bai, nire sensazioa igual hori da, ostra, enebegi gustatzen zaidanakin, ze zaila zan auditia, eta netzako indezula emateu, ze ezin da bersio bat, olako kantapuska den bersio bat ezin da hobeto egin, Sensazioa bat pixka bat hori, esan dezun hori, ematen dugula, osea, zuri barru-barruan izten zaitu kanta bat egiten asmatu dute. Bertsio bat egitea, nien ez musikaria, ez naiz leku horretan ezakit baina. Oso zaila izan behar duzte, oso erresa da, bueno, lau akorde hauek dira, lau akorde hauek errepikatu, eta zu saiatu kantatzen, bera kantatzen duen modu igualean. Hori da. Hori da, bertsio bat jotzea, baina ez da bertsioa zure egitea, ez? Bai. Asmatzea eta ondo binal izatea. Bai. Ez da errexan etorri zait burura Mikel Laboak ere nomenez egin zuten Txinaurriak diskoa. Eta hor bat zeuden nik miresten dituan eta pila gustatzen edan musikatalde asko. Eta bazakit bertxio guztia gustatzen zaizkidan, buruan ditut pare bat zen nula beida. Bai, zui gustatzen gogoko zaituztet, Mikel Laboaren abestia gogoko dut. Hotz utzi da, bertxionek eta uste dut bertxioekin askotan pasta daitekela, hotz ustea bertxioak. Eta justo, ekarri dezuna abesti hau kontrako guztia egiten duen zuretzako, ez? Eratzen dut, ekartzeko arrazoietako bat ere hori izan dela. Bai, era bat. Eta aipatu dugun bezala, gustora ginen hemen beste ordu erdi hitz egiten, baina nik uste dut laugarren abestia entzuteko garaia iritsi zaigula. Beti bezala, bukaeran entzuko dugu abesti hau, baina entzegin ezagu pixka, zein da aukeratu duzu laugarrena? Laugarren kanta da Imanolen Zure Tristura. Eta, bueno, Imanol bada personaia bat, bueno, ez dakit oso emozio kontrajarriak mugitzen dizkidana, uste detena herri hontan ere hala egin dula, uste det berak ere zama hori eraman zuela, eta bueno, hor bere ibilbidea egin zuela, eta pasatzen kanta honik ezagutu nuen egintzelako Imanolen 10. urte hurrenean egintzen lehiaketa moduko bat bere bertsioak egiteko. Eta, bueno, bertsio honena egiten zuenak edo sari bat irabazten zuen. Eta sari amateurra, nik Donostian ikasi nuen Santo Tomas Lizan, eta nire kuadriako bat iritsi zen sari amateurra edo ikuslegoaren sariaren finalera edo esan dezagun. Eta kasualidadez, maila profesionalean edo iritsi zena zen Ainara Ortega. Eta Ainara Ortegak oso Iñaki Salvadorrekin oso bersio ederra egin zuen kanta honena, eta nik ez nuen ezagutzen. Imanol ere nire aitaren lehengusua zen. Ordu nire amona eta bere ama aizpakzian, eta bueno, nik bea personalki ez, baina bere aizpak ezautu nituen, eta bueno, ze honolako ez dakit, gertutasun bat zenik, bueno, amonakin lotura hondillanakan, eta bueno, hori Imanol, ez? Da korapillo erraldoi bat, iruditzen zaidan personaje bat, eta kanta honek zirrara sortzen ditu baita ere. Desafiozko hauzita epaizorro zen esale ezer ez daukazulari maitasunaren eskale maitasuna romantikoen uarte penak desegin gozaitu odola izoztu arte. Honekin bukatu horretik, ulertu nizun 5 kanta izango ziala, badaukat azken bat sartzerik? Bai, egia esan normalen 4 edo 5 izaten dizugu, 4rekin kontatzen gara denboragatik hobetu izaten dela, 5 hartzeko inoen gara zurik ez. 6 hartu du nik ere badago, así que lasai egon. Nik 5. bezala eta pixka bat
alaitasun edo irripar txiki batekin usteko entzuleak pentsatu dut honekin zerikusirik ez daukan kanta batekin, Las Bistecs, ez dakit ezautzen dituzuen. Historia del arte ditzen dan kanta bada, da, bueno, kritika totala, artearen historian gizonek eduki duten nagusitza horri edo rolari, eta iruditzen zait oso modu ingenioso eta azpian egiten duten kritika bat dela, eta parrez bukatzeko moduko kanta bat eta ederra. Ba, izu, parrez bukatzeko kanta aukeratu behar nola zizu utziko bosgarren bat aukeratzen, benetan plazer handiat izan da, mila esker gure gonbidapena onartzagatikan, eta horrela, Las Bistecs entzuten agurtuko ditugu entzuleak. Oso ondo, eskerrik asko, eta griegos, romanos, son todos humanos. Griegos, romanos, son todos humanos. Mientras vivieron, columnas construyeron. Mientras vivieron, columnas construyeron. Dórica, dórica, jónica, jónica. Corintia, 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 corintia. Dórica, dórica, jónica, jónica. Corintia, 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 corintia. Historia del arte, penes con pincel, famosos, pintaje, sin píxel con papel. Da Vinci, Botticelli, el Bosco, Caravaggio, Rubens y Tiziano, el Greco y Velázquez. Que si sombras, que si luces, que si colores, que si cruces. Cézanne y las frutas, que pesado. Monet y los picnics, que pesado. Manet y las flores, que pesado. Seurat y los puntos, que pesado. Picasso, oh no, otra vez tú, oh no, otra vez Warhol, oh no, otra vez tú, oh no, otra vez Tapies, oh no, otra vez tú, oh no, otra vez Goya, oh no, otra vez tú, oh no, otra vez tú. La maja desnuda, la maja vestida, la maja desnuda, la maja vestida, la maja desnuda, la maja vestida, la maja desnuda, la maja vestida. Griegos, romanos, son todos humanos. Griegos, romanos, son todos humanos. Mientras vivieron, columnas construyeron. Mientras vivieron, columnas construyeron. Dórica, dórica, jónica, jónica. Corintia, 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 corintia. Dórica, dórica, jónica, jónica. Corintia, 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 corintia. Historia del arte, penes con pincel, famosos, pintaje, sin píxel con papel. Da Vinci, Botticelli, el Bosco, Caravaggio, Rubens y Tiziano, el Greco y Velázquez. El falo es tendencia en todos los museos. No me quedan euros para ver algo tan feo. Qué feo para ver algo tan feo. Se ha alzado una mujer y ha plantado un pino. Cecilia es su nombre, ex de homo es divino. Oh no, otra vez tú, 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 oh no, otra vez tú. Hola, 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 hola. ¿Vale? No te lo tomes en serio. Vale. No te lo tomes en serio. No, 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 no. No te lo tomes en serio. No, no. Le doy al play y ahora suena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Baobek suntsituko dute zuen planeta. Baobas will destroy your planet. Baina mundu honen amaierak dantzen harrapatuko gaitu. Izan ere, izena apokaliptikoa dute, eta musika ere iluna da, baina aski dantzagarria. Iruñekoak dira Baobas will destroy your planet, eta arnasa da haien hirugarren lan luzea. Gitarra jole eta abeslari Eimar Ubretagoena etorri da gaurkoan gurera, bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetarako. Galdera erantzunak, zuzeneko abestiak eta sarraskia. Prest dugu gure apokalipsi musikatua. Ongitorri, zer moduz? Errek asko. Ez dakitzen bat aldiz kazetariek traba egingo zuten bereien bizitzan, Baobabs will destroy your planet, eta zuekin Eimar Duberetagoena lana errexatzen duten jarri. Bueno, eta eneko reketi bat, eta aurreko teklista Darina Satxikova, bueno, denetik, oso arraiz jarri dut beti. Taldea Iruñarra aurkeztu dugu, talde Iruñarra dalako, naiz da Eimar denak aso dagoeneko Iruñartuta dagoen Gipuzkoarra. Bai, baina, bueno, anuetakoa horrez. Kafea eskini diogu, ze gero bronka botatzen digute batzutan entzuleek bigarren kafea izena dugula eta batzutan ez dugula kaferik eskaintzen. Eskini diogu, Eskini diogu. Bai, bai. Ya está. Eske bestela herri eta egiten digute. Bai. Ona zen kafe Eimar? Bai, oso natzen, bai. Primeran badena, prestorduan Eimarrekin, bere gitarrarekin eta kontatu beharrekoekin gozatzeko. Hoixe da. Eta azteko eta behin, arnasa izena jarri diozue lan honi. Arnasa hartzeko beharra zeukan taldeak? Bai, genekan bai. Arnasa hartzeko, barruan geneukana kontatzeko, berriz ere jotzeko, ze, bueno, guta danako zela ez. Eta musika orokorrian nahiko geldik egon da, bintzat elkarrekin ensaiatzeko eta jotzeko, eta guretzako hori ere arnasa da. Eta gainera, aipatu dezun hori musika geldiuta egon dela, zuei ointxe pasa zaizu ere bai, ez? 30ean, abentuaren 30ean zenukaten aurkezpen kontzertua Totemen, uste dut okerrez banaiz, eta positibo bat arteko, bertan bera gelditu zen, ezakit, baukazue jada data bat, edo indikan itxigabe dago... Maiatzeako atzeratu du, espero du orduako ja otia dana, ez dakigu ja, baina bueno. Atzeratzen goaz ikusiko dut, gero hortikan aurrea edo lehenago ateratzen dianak bai. Bueno, zaila gaitezen alde positibo bilatzen, eta bueno, ordurako jendeak eukiko dugu denbora abestiak ondo ikasteko, letra jakiteko, eta denak kentatuko dugu. Bai. 3 urte pasa dira aurreko lan argitaratu zenutenetan, argiaren abiadura ditzen zen, bakigu ez, eta aipatu egun mundu asko aldatu da 2018tik ona, eta zuek ere aldatu zarete ez, 3 gisa hasi izan proiektua, lehen diskotik bigarrenera egontzen aldaketa txoren bat, baina 5 gisa aurkeztu dezuen burua disko honetan. Bai, taldea 3 bezala hasi izan, eta gaina garbi genekan 3 izan egin nula, sinteak, gitarra eta bateria. Gero, bigarren diska grabatu genunean, mantendu genuen struktura hori grabatzeko, baino zuzenekotako txemirekin kontatu genuen, beste gitarrista batekin, eta ja bai, falta monta genula bajista bat, eta azkenengo diskoan bajistarekin kontatzen dugu, eta boskea. Txemi gaur gurean egotekoa zen, baina... Bai, beste positibo bat, bai. Azkenean Eimar bakarrik etorri zaigu, hemen gitarra hartuta talde guztia defendatzera. Alde honengo dugu, azkenengo plana hauek aldatu diare bai, eta ingo dugu. Ez da erresa, esan behar dugu, askotan eskertzen digu musikarioi. Zuzeneko bat prestatzeko dagoen lanarekin, ez? Ondoren beste formatu batera egokitzea, dena biluztea, irrati batera etorri eta gitarra hutsean, edo bi gitarren formatuan ere ez, aritzea, eta horre sortzen dira buruko minak, eta bai, esango dugu, ia, abestiak sortzen dian moduan direla ez, azkenean gauza asko etxean horrela akustikarekin eta teatzen dira, eta gero taldean jazten dira, aldatzen dira, struktura eta guztiz aldatzen dira, baina, bueno,
berriz ere izango da etxean jotzia bezala. Ze paradoxa ez, askotan etxean alaxe sortuko dira, bueno, hori ere aldetuko dizut, ez, gitarra eta hotxarekin sortzen dituzu Neymar, baina gero behin talde guztiak bere aletxoa jarri eta talde itxura ematen zaionean, berriro hasierara bueltatzea, ez da beti erresa izaten. Ez da erresa ez, beste besti bada gaina ez. Irudikatu zenunetik edo grabatu zenunetik lehenengo aldiz, bain berriz ere jotzea modu berdinan, baina oso desberdina ere. Eta musikari ez dan baten galdera honi helduta, asko sortuta zen duenean abestia hori, utxa gitarrarekin, pasatzen dezu talde izatera, gaur bueltatzen zara gitarrarekin etortzera, berdina da hasierako puntua eta gaur entzungo duguna, edo aldatu da bidean? Zaila da nik erantzutea, azkenean igual jotzen nahi naiz, eta nik entzuten ditu soinuak. Vale, neko ezki sonatzen horrek, baina entzuten ditut sinteak eta beste gitarra. Goiuri titularra, batzutan soinuak entzuten ditut. Bai, ez, baina jotzen naizea besteak azuburun ez, eta agian jantziago entzuten dut besteek baino, baina desberdina, oso desberdina. Logika badauka, Bai, ez. Bai, ez, benetan, logika dauka ulertzen da, esan ditzuna. Soinuena, ez da? Bai, ez du hain gaizki sonatu. Ulertu dut. Enez bakarra hemen, ez? Ez. Bueno, ekoizpenean gero sakonduko dugu, Inigo beti hartzen du tartetxo bat ekoizpenari buruz galdetzeko, Pako Lokorekin grabatutako hori guztian sakonduko dugu gero, baina aipatuko nuke iluntasuna bilatu duzuela disko honetan, ez? Aurkezpenerako erabili duzuten testuetan era aipatzen duzute inoiz baino indartsuago, zikinago, konplexuago dela, eta nik egin duten ariketa izan da aurreko diskoa entzun, eta jarraian, tarterik gabe berri hau entzun, eta nabari da bien arteko ezberdintasun bat, ez, agian ahotsa bigarren planoago baten dagoela, gortintasun bat edo zikintasun hori aipatzen dezuena. Bai, alde batetikan talde estrukturak asko da zer ikusi handia daka, ez? Bakoitzak ekartzen ditugun referenteak eta horrela ere pixkat aldatu dalako, aldatu da. Genitunak dira, baino adibidez Txemik beste musika mota bat ere entzuten du eta horrek ere laguntzen du, ez? Pixka bat aldatzen. Eta gero Pako Loko, komentatu zuna Pako Loko okeratzea ekoizle moduan ere, badakizu ze soinu tarazoa zen. Distorsio asko, iunagoa edo gordinagoa ere, eta horrek ere ematen du. Bai, hainbeste distortzio, geruza asko, uste duzu, entzunaldi asko behar dituen disko bat dela? Bai, ziuranik bai. Ez da gian lehenengo aldia errex sartzen den horietakoa. Ustez bai. Batez ere, oarkabean gauz asko gertatzen, joaten dira ez, edo pasatzen dira, lehenengo entzunaldi horretan, ez? Bai, kapa asko gare, esan duzuna, ez? Gertuz asko gare, sinte asko, soinu asko. Neri pasazait, hoxe beha, lehenengo aldiz entzununean, kosatu zait diskoa, baina, bueno, pasatzen zait beste talde askorekin, zen, bueno, bigarren entzunaldi bat, hirugarren bat, noski, elkarrizketa preparatzeko gehiago, eta entzuten zoazen einean aldatzen doa. Eta lehenengo aldizain iluna egin zitzaiten disko horri, geruzoien artean geroz eta argitasun gehiago aurkitu diot. Zagit hori nire gauza bakarrik handen, edo... Bai, izan daiteke ez dakit, guk azkenean barrutikan beste modu batera ikusten, beste modu batera edo oso desberdina da ez, zuk lehenengo entzunaldi guk ez daukagu, gujungea jazten pixkanaka. Ez dago freskura hori belarrian, ez? Bai, eta zaila da horrela ikustea, baina egia. Bai, zagit, gure teorietako bat edo filosofietako bat, da, uste dugu, guri pasatzen zaigu besten diskokin, eta lehenengo aldian erri sartzen zaizunak gero gutxiago irauten duela. Bai, eta agian ere bilatzen dugu pixka bat ez kostatzea, baino komplikazio hori edo ez, komplexutasun hori gauzak sartzerako momentuan, edo strukturak egiterako momentuan, ze guri pasatzen zaigu besten diskekin, eta ez gitarra izangoan denit pasatzen zaien, baina guri bai. Bago simil kirol kazetaritzako kontzeptu bat diskontara oso errexekar daitekena, eta da arnaz luzeko diskoa dela. Ez dela arnaz motzekoa. Eta hitzjokoa egin dut, gustora gatu nahi, zuek segi entrevistakin. Hitzjokoa egun da, naiz kontatu. Bueno, aipatu dugu, 2021 bat bukaeran argitaratutako disko bat dala, baina esango nuke bai sinte horiekin, bai geruza horiekin,
badala garai bateko musikara, ez? Uste dut errexena dala jotzea, erresuma batuan garai baten egiten zen musika horretara, izan post-punka, baina ez bagarrikan post-punka, ez? The Smiths bezalako taldeek egituzten pop edo pop rocka, edo badaukala asko, ez da hoiek, noski Baobaz da, baina badaukala reminiscentzia bat, edo bentsat izan daitekeela zuen erreferentziak olako musika. Bai, ezin da bukatu ez, gure referentziak horiek dianik, 80 markadatan egiten zen bai erresma batuan, eta bai estatu batuetan ere, hor, oien artean esan Jesus and Mary Chain, edo Stone Roses, badago baritatea, baina The Cure bera ere izan daiteke zinte soinuak aukeratzekoan, edo bakoitzatik gauza desberdinak hartzen ditugu, baina horiek dira gure referente nagusiak, eta hori nabari behar da. Eta Inigoren oina hartuta arnaz luzeko diskoa, baina abestiak iraupenan atletik amintzat ez dira arnaz luzekoak, sprintak dira. Ez da bat iristen 3 minutu eta erdira, eta behiratu eta aurreko diskoetan, eta bai aurrekoan zeuden 2, baina lehenengo debutan ere 2 minututik gora gutxi, 3 minutura iristen zen baten bat uste bezala, baina gutxi. Bai, esate dugu ez, egiten dugula indi estruktura punkakin. Bai, gustatzen zaizke golako abestiak. Laburrak esan beharrekoa azkar esan eta kitxoa. Horrek ere izango du zailtasun bat, ez? Azkenen agian erresago da zerbait luzeago egitea, edo da estruktura hori errepikatzen jota eta kasunetan errepikatu gabe egin eta bestia horrutzi. Bai, ez dugu pentsatzen ere iraupenetan, ateratzen zaiguna oain artekoa hori izan da, abestiren batean bai jarri gala desarrollatzen gehiago edo baino latatzen zaizkigu, ez dugu pentsatzen laborra izan behar du, ez du izan behar. Ja, batzutan aztena struktura egiten da bitardi nahikoa. Bai, indeu inbeharrekoa eta esan dugu inbeharrekoa. Normalen 4 minutu terdikoa besti ia denetan, musika moderno xamarrean, errepikatu da estribillo bat bizpairu aldiz, zubi batera itzuli da, estrofa bizpairu aldiz dago, solo instrumental bat dago, baina estrofaren harmoniaren gainean, ez? Badago, bade mekanismo batzuk, salbuespen, badode kantu luzeak erabatola ez dakit egitura errepikatu gabeak, baina normalean behintzat errepikatzearen bidez egiten dira luze, edo letraren beharragatik ere, hor badago mezua tekstualki laburrean esaten ez dakien jendea eta letrasko behar izaten dituena, baina bestela uste dut gehiago dela errepikatzearen poderioz, ez? Errepikature gu askotan errepikatzen ditugu galderak, batzutan talde bati edo bestari egiteko zentzua badulako, eta askotan galdetzen dugu diskoa ia labetik atera berri edo daukaten nahi, zer nolako harrera edukidun. Ze jendea, lehenengo aldiz entzuten duenean, imaginatzen dut gertuko jendea batez ere, esango dizuela, asko gustatu zait, edo disfrutatzen nahi naiz, abesti hau da nire favoritoa, edo guztiz kontrakoa izan dezakete, baina nolako harrera aukidu. Egoraren gatik ere ez askorekin egon. Gero zuzenekotan asteganen da gehien nabaritzen da nahi, ez? Hala ere, harrera ona izan du gure gertukoen artean, eta lehenagotikan jarraitu gaituzten artean. Egia da, ahotsaren bigarren planoan egotea, eta pixka bat kostatzen dela oraindik ere ziurrenik guri gustatzen zaizkigun estiloetan, eta leku askoetan talde asko korrela daukate, baino hemen nagian ez gaude otxuta horren entzutea, eta oso adi gaude letrak zer esaten duen, eta kasu honetan zailagoa da, ez, ulertzea. Baina apostu hori egin genuen, eta hori izan da agian gehien kostatzen ari dena. Baina bestalde batetik ere jendeak entzuten du eta esaten du. Segituen entzun da, sonatzen du, ez? Eta nik ere oraindik ez dago bat garbi zer den hori, baina bestalde batetik esaten zu. Ez ondo, gure nortasun propio bat ere ikitzen joan gehala nabaritzea eta esatea besteek, ez? Uste hori polita izan behar dula kontura, jendeak esatea hori, gehien gora ipatzen duena dela, nortasuna daukan talde bat izatea. Bai, guri ustez pasatzaigula edo bintzat hori esaten digute. Bai, bosterdiak jotzear ditugu eta oraindik denbora luze bat dugu, baina lehenengo kantuaren bila joateko ere tarte izan daiteke zinaki. Bai, nuste baiet. Imar, lehenengo kantuaren bila joan gora? Ja joan gona izalua? Unaruntza bila, bai. Badoa, Imar, uberetagoena gure gune akustikora bidean.
bigarren kafearen gune akustikoan, presa dagoeneko Baobabs Will Destroy Your Planet taldeko, Eimar Ubereta buena. Hore mai, nahi duzunean, Eimar. Bakarrik aritzen naiz, izatia itzalita, ez nau ezerk harritzen. Denek dakiten ere, buruko jartzunetan, ahots gehiegi daude. Nire barneko gudantan, beti ni naiz galtzaie, neure zentsuratzaie. Malko eta girrien, horma bota nahiko nuke, ispilura beidatzen. Zure Espainian zaporea, azaldu nahiko nuke, zoraldi une baten. Hitzak badatoz eta orain zer gertatzen da, debekatu egin haute. Malko eta girrien, horma bota nahiko nuke, ispilura beidatzen. Aterik gabeko zulo, lehioren bat ote dago, dena gaizteste usteko. Eimar Ubereta buenaren lehena, Baobabs Will Destroy Your Planeten lehenengo kantu hori entzun dugu, argiak piztuko ditugu eta pixkana gurera hurbilduko da berriro eta entrevistarekin jarraituko dugu, ze Iñakik aurreratu bezala, galdetu nahi dugu, Paco Lokorekin izandako esperientzia horren inguruan eta diskonen produkzio fase horren guztiaren inguruan, beraz, gurekin da berriro Eimar, mikroak iriki eta itxiko ditugu, eta galdetu behar digu horri buruz, Puerto de Santa Maria nokerezpan aizkadi zen, Paco Loko bezalako ekoizle, aski ezagun, bere bidean Euskalo zenbat proiektu erraldoirekin eta aritutakoarekin, eta postu egin duzu Eimar, leheno Iñakik aipatu bezala, aruntza, pentsatzen dut sonido konkretu baten bila, baina konta eguzu pixka nolako izan den prozesua, ze nik imaginatzen dut Paco Lokorenara iritsi, eta analogismoaren aldeko apostua erabatekoa, horre badago ez dakite sonidoan, musikari batzuk grasa deitzen diote, batzutan zerbaiti grasa falta zaiola, ez? Zarata, granoa, mikrofono previo konkretu batzuk, eta hori guztia, ez? Da pixkat Paco Lokoren paketea, eta askoz gehiago. Bai, distortzioa, ez? Ere, dago, bere soinuan beti dago distortzioa, leku guztietan gainera, espero duzun Hori da, eta ez distortzioa, akaso entzuleak gitarra elektriko bati pedalarekin ematen zaion distortzio hori bakarrik. Distortzio harmoniko da, ia, edozein fasetan, edozein pistatan, ahotsetan, erabat badago, ez, horrekiko joera bat. Bai, hoi da, bera referente izan da urte askotan, estatu mailan egiten dugun musika estiloan edo, ez, eta beste estilo askotan ere, adibez, atera ginen igande batean bere etxetik eta asteazkenean bonburi sartu zen, ez dako ikusirik berarekin, baino ez da edo norrez, bere etxea joateko eta bertan grabatzeko. Eta alde hortatik, oso elkartu ginen tipo batekin oso langilea, oso profesionala eta oso volkatua bere lanian. Eta gaina, pentsa dezakezu ez, gu hemengo talde bat euskeraz egiten duguna goazarea eta berak grabatzen duen mailan edo, agian
ez dakit zenbat involukratuko da gurekin, edo bueno, igual espero duzu ere beste maila batean egotea edo, eta ez elkartu ginen tipo batekin, guzti sartu zala gure grabazioan, oso profesional ona, eta asko lagundu zigun batez ere soinu aldetik. Ohituta gaude agian, leheno lan egin dugun Iñaki Jarenakin, ekoizlearekin sartzea ere strukturaldetik eta musikalki eta ere grabazio aurretik lan asko eginda, eta Pakorekin bidali genizkion grabaketak, lokalean egindako grabazioak, eta entzun zituen, eta esan zuen strukturaldetik eta ondo ikusten dut, soinuarekin sartuko naiz, gero sintea hau sartu, arregloren bat, edo horrela sartu zen, baino strukturaldetik eta etzan asko sartu bat, ez ere soinu kontuak izan zian. Aipatu behar dugu aurretik, zuen aurreko bi diskoek ere, bazutela bere mamia, ze Baobabs Will Destroy Your Planet ezagutu genuen Iñaki Jarena bezalako, Iruñako teknikari, soinu ingeniari erraldoi batekin, Abbey Roaden Londonen grabatuta, bigarrena Aberin estudiotan, Iñaki Jarenaren estudiotan, baina esan behar dugu ez beti atzerriari ematen digu ikaragarrezko sona, eta Iñaki Jarena ikaragarrezko ekoizlea da, ereskutatik pasa dira musiko mordoa eta estudio zoragarria dauka, eta hirugarren hau Paco Locorekin, baina denak oso onak izan da ere, bakoitzak bere estiloa dauzka, eta hor bai ez, topatu duzue halako, aldea beste sonido bat nabari da, naiz eta nik ere, lehen aipatu duzun horrekin adoz, somatu dudan oso Baobabs disko hau aurrekoekin alderatuta, baina egia da, aldeare badagoela. Bai, aldaketa badago. Bakoitzak bere estiloa dauka eta horren bila jungea gainea. Iñakirekin oso kontentu geunden esaten den lehenengo bizkak izan dialako, baina, ez dugu bat ere eskartatzen berriz ere berarekin lan egitea, ze gainera laguna dugu. Baina Pakoren gana, soinuaz gain ere esperientzia baten bila joan ginen, ez? Puerto Santa Marian astebete egon talde osoa, egun guztia bertan sartuta, beste esperientzia bat komentatu dezuna, lehenengo diskoa Abbey Roaden grabatu genuen, baina egun batean grabatu genuen disko guztia. Horrek suposatzen duen presioarekin. Lan asko egin genuen aurretik, baina grabazioa beraz, nik Abbey Roaden grabatutela disfrutatzen dut gerora, ez? Oroitzen egin genuena, eta, nire esperientzian hor dago, eta bizi nahi izan genuen, baina bertan ez nuke esango disfrutatu nunik, ze egun bateko presioa kasu grabatzeko, eta gero Aberinen, eta Iñakirekin, junginean grabatzen, arratsaldetan nindoan, presari gabe, nahiko azkar egin genuen, baina beste modu bada ez, gaina ezagutzen genuen estudio batean, etxean bezala gauden estudio batean. Baina Iruñan egiten genuen lo, eta gero joten ginen Aberina grabatzea. Eta kasu honetan nahi genuna da, esperientzia hori bizi astebete denak elkarrekin leku batian diska grabatzen. Eta hor, ekoizleaz gain horretara junginen ere. Zupentxa, konbertsazioetan sartzeko oso ondo dagoela, Abbey Roaden grabatu genuen. Balio dula, behintzat hor botatzeko... Bai, eta hor geratzen den zerbait da, ez? Ez du inorrek, ez du dozeinek grabatu Abbey Roaden, eta hor geratzen da, ez? Bai, ez dakit, gu oso biten ez taleak, taldekuak, eta... irabazi genuen saritxo bat, maketa lehiaketan, kafe antzokiare emandako sari bat, eta zaitien dugu honekin, eta Abbey Roadera grabatzera, eta egin genuen. Ze ona. Paco Locoren estudio hortaz ari gara, Paco Loco ekoizleaz, duela ezain beste hemen izan genituen esaterako Don Inorrezko Ima eta Carlos, Imanol Lubeda eta Carlos Arantzegi, esango nuke Mikel Erentxuren aurreko diskoa, El Hombre Sin Sombra, da nola zenaren izena, uste dute El Hombre Sin Sombra edo olako zerbait zela, bertan grabatutakoa dela, izan dira euskal artista gehiago, ez? Hola da, El Hombre Sin Sombra. Euskal artista gehiago ere aruntzako bidea hartu dutenak, eta horrek ere bide bat irekitzen du, ez Eimar, esan dut, berare ohitua dagoeneko estatu osoko eta baita Euskal Herriko hainbat proiektuekin lan egiten, eta horrek ere ez dakit zertxo baita erresago egiten duen, arengana iristiaz, ez da errexare izango, zuen atzetik bumburiz etorren, ez dakit. Bai, ez dakit, kuadratu zigun, geneukan asteak, libre geneukan asteak, berak ere libre zuela, eta berarekin itzen genuen, eta ez dakit, lehenago entzun zuen, eneko kitzein zuen berarekin egia zen, eta berak kudeatu zuen dana, eta ez dakit lehenago entzun zuen, erabaki zuen grabatzea bai edo, ez adibidez Abbey Roaden bai entzuten dutela lehenago, eta bintzat onartu behar dizute. Filtro moduko badago, ez? Filtro moduko badago. Kasu honetan ez,
Nitzen gustatuko, ez daukat garbi eneko zintzon behakin eta eneko esan zigun, bai, libre dago nire dugun astea eta bera ere prest dago grabatzeko orduan, ere junginen eta. Ahotsen tratamenduari dagokionez nolako izan zen, ze hor ere, bueno, badago mami ez, eta gero egia da disuan ahotsak badaudela, hor frekuentzia medioetan eta gitarrekin eta sintekin eta borroka moduko batean, hori ere autoestetiko bada eta aukera bada, baina ahotsak grabatzera orduan izango zen ez, haren eskutik ere igual atentzioa ditu zizun zerbait edo ez dakit. Alde horretatik gu jarri genizkion genituen referenteak ez, taldeak eta horrela, eta ez diogu ezer gehiago esan. Ez diogu nasketa egin zuen, dena egin zuen, eta lehenengo nasketa pasatzeguna, baiezko eman genion. Daukogun esperientziagatik ere, ninakirekin aberinan egon itzan 2 urtez lanean, estudioan, eta beti naukan esperientzia da, talde hasten zanean, bakoitza bere iritzia ematen aldaketak egiteko, taldekide bakoitzan iritzia ematen, azkenen okerragoa zela eta galtzen zela lehenengo gran. Azkenean norbaiten abaldin bazoaz edo grabatzera berarekin, eta gaina jakin barezuzu baino asko gehiago dakila orokorrian, autoritate guztia eman genion eta gustatu zitzaigun eman zegun lehenengo gauza eta gaina horrela erabaki genuen eta horrela ematea. Eta, grabazioetan eta horrela komentatzen zenuna, katxarreria guztia, ez, daukena dena analogikoa dela eta nola lan egiten duen eta orokorrean dena da ez ahotsarengatik bakarrik. Ikusten duzu hor bere makina guztiekin eta pasada bada ikustea bera. Eta gainera garrantzirik gabe, berak oso naturaltasunez eta esaten du, honi emango dio eta gu flipatzen genuen, eta berak inungo garrantzirik etzian ematen, ez? Baina igual disortzioren bat edo arregloren bat edo sartzen zuen, eta ez dakit kafe hartuko banu bezala, ez esan. Egunero egiten du zerbait da, berak noski, baina guk flipatzen genuen, eta berak naturaltasunez aportatzen zizkion ikaragarrizko gauzek. Zalantza bat gertzen zait, igual friki xamarra izan daiteke, baina plugin digitalak erabiltzen ditu Paco Lokok, edo oso gutxi eta gehiena prozesamentu analogiko egiten du? Nik esan nuke oso gutxi, ze nasketa ere dena prozesamentu analogikokin egiten du, eta gainera bukaeran zintara pasatazun gure kasuan behintzat, ez dakit beti egiten duen, baina gure kasuan behintzat dena zintara pasatazun eta zinta joan zen masterizatzera. Zintak berak ere ematen dio, karakter bate. Bai, hoi da. Eta nire kasuan beti ikusten nuen aparatoekin, ez pluginekin. Ziona. Oso friki izan dago Juri. Hainitzen nire zerrendan apuntatzen, kontzeptu berriak. Plugin. Daukat zerrenda imaginario bat, hemen elkarrizketa guztikoetan esaten dituzuen kontzeptuekin, eta hor apuntatzen ditut ikasten ari nahi. Egunen batean kantu bat egingo dugu horrekin? Hombre, bomboa negras. Hori ere hemen ikasi zenun? Bai. Bueno, ez da gaizki. Eimar, bigarren abestiaren bila egingo dugu bideo hori, bigarren abesti eskatuko dizugu, eta ondoren letrai buruz ere Goiurik sarraskia pasa behar dizu, sarraskia zu gainitu barko duzu. Beraz... nire kasuan nola, neko kere idatze dituen igual pasapalabrengo. Enekoren gatik ere erantzun barko duzu, bai, lasai. Galderak malguak dira hortarako, ondo pentsauta dauzka. Vale. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Baobabs Will Destroy Your Planet, Eimar Ubreta buena bakarrik etorri zaigu gaur, eta nahi duzunean Eimar bigarren kantua aurre.
salto egin dut. Zuri dagokizu erabakia zurea da. Presnago hasiera idazteko, nire ametsak bizitzeko. Zuri dagokizu erabakia zurea da, zurea da, zurea da. Hortxe bigarren kantua, oraindik hirugarren bat ere entzungo diogu, duela aste batzuk, berak zehaztuko digu orain noiz izan zen hori, aurreratu genizuen eta erakutsi genizuen euren Salvador kantuaren bideoklipa, hori izan zen diskaren, aurrerapen kantua bera, eta hori izango da gaur agurtzeko entzungo duguna, baina lehenago, esan da bezala Eimar sarraskiari aurre egin beharko diozu, eta sarraskiari aurre egiteko, zera... Sarraskia. Hori, prest. Ai, ama, ni jarri nahi zurduri. Egun baten badago argiak itzalita duenean. Argiak itzalita duenean. Argiak piztu gabeia. Bai, bida ez da txarra, Bigarren kantua, sarraskiat. Bai, ingo dugu. Itzaliko ditugu argik, Juri hortxe ondo noskazu. Bai, ole, ingo dugu argik itzalita, goxo. Eta, ja, baina zitago Juri fokoi pixka-tola jiratu gutxi. Gehiago, hortxe, hortxe daukago, zoragarri, orain, bai, sarraskia. Ai, ama, baina oain jarri berri. Sarraskia. Nik hartu ditut abestiak eta hitz batzuk hartu ditut, eta zerrenda bat osatu dut. Eta hitzak dira. Apeza, miraria, errua, infernua, gezurra, hemen kristautasunak eragin handia izan du? Lehen esan deten bezala, neko nakrikiale justo oiek. Ez dakit, ez daukago... Alegia, Puerto Santa Marian, igande goizean mezatara joan zinaten? Ez gina, hori izan bizkan nik uste. Eta jan aurretik anazkan horrezatu. Beharko zenuten igual, baina. Bai, igual. Hasi barko gehi igual. Bale, ondo da. Salvador abestia aipatu dugu, eta zuek abesti horretan, Salvador bertsolariak 1967an Donostiako txapelketak egintzen agurra hartu duzue. Nolatan, eman diozue hainbesteko presentzia, hitzengatik izan da, Salvador berarengatik, nola gauzatu da? Bertsoaren gatik, ez? Salvador beharen gatik ere, orain onartua dago eta referente moduan dago, baina bere garaian zan bertsolaria izan eta egia da Uztapideen garaikidea izan zela eta ez zuen erresa izan, baina ez zuen nire txapelik irabazi. Eta orain oso onartua daukagu eta baina bere garaian aurreiritzi asko izan zituen bere euskalkiaren gatik eta aurreiritzi buruzko abesti bat bezala hartu nahi izan dugu, ez? Edo horrela ikusten dugu guk. Bide batez, ez dugu aipatu, baina gaurko egunez, lehenengo aldi ospatu zuten Nafarroako bertsolari txapelketa. Historiako lehenengoa. Eta Baxena Parrek bertan lehiatuko zuten? Hori da. Bai? Bueno, Juri, ze... Bai, jode. Eta azkenekoa, abesti baten diozue gezurretan ibili naiz berriro, gezurti hutsa bat naiz, eta beste batean egiaren beldur dira. Gezurra eta egia. Diskonek zer du gehiago, gezurretik edo egiatik? Ez, egiatik. Egiatik. Oso benetazkoa den diskoa da. Lehenengo kasuan batzutan ez da nahita esaten dien gezurrak ez, baizik eta igual zine egiten dezula gero
konplitu ezin dezun zerbait, ez? Ja, badakizu hasieratikan, baina, bueno, ez da guztiz gezurra zuk nahi dezu, baina, naiz eta hasieratikan jakin ezin dezula bete. Eta bestaletik, egiaren beldur dira, bueno, idatzen nuen kantua da, David Beriain hiltzutenian, kazetaria, eta horren berari buruz, ez? Azken kazetaritza ona galtzen dela, eta gezur askorekin geratzen gehala komunikabideetan ere. Ba, sarriskia gainditu duzu. Orezko matrikularekin. Eskerrik asko. Ba, Eimar Ubretagoena agurtzen hasi behar dugu, azken kantu hori entzungo dugu, eta justu oraintxe izpide izan dugun Salvador hori eskainiko diguzu. Eimar, mila eskerre guretzat etarte hartzeagatik, ea bat totemeko kontzertu hori laizter berreskuratzen duzuen, HMI ere berriz ere honean den eta izaten zareten, ba, ara eta ona bueltaka, eta bien bitartean bakarrik ere gozatuko zaitugu Salvador jotzen. Eskerrik asko zuei. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Baobabs Will Destroy Your Planeten disko berriari gara ezagutzen, eta Arnasa diskotik Salvador kantua Eimar Ubretagoenaren eskutik. Nahi duzunean, Eimar. Zotoi pentsa neure gustora nagonik poz gehiago izango nuen albotik bera eroriz. Zuek ez bazerate kontentu, errua ez daukat ez nik, txistuak jo dituzute baina maite zaituztet oraindik. Gauzak askotan ez dira ikusten ditugun moduan. Gauzak askotan ez dira ikusten ditugun moduan. Ba, orain bai, agurtu beharren gara, Eimar Ubretagoena, mila esker, eta zorterik onena, Baobabs Will Destroy Your Planet taldeari. Zuei, eskerrik asko. Eta bagoaz, Iñaki Lasaetura datorren asteazkenean oraindik gurean zara, gero utxunetxo otziko diguzu rutirazoaz eta, baina bueltan etorriko da, lasai ezkezkatu, Goiuri, zu bihar arratsaleko lauetan hemen ez da? Bai. Eskerrak, bestela, zein godunik hemen bakarrik. Ez polita. Eta entzule, zuei ere aukeran gu bakarri baino, zuekin hobetu izaten garelako, arratsaleko lauetan, ba, hortxe itzordua. Naiz irratian bigarren kafea, plazer baduzue, eta plazer ez baduzue, ba, berdin baina, esandakoa, hor bazarete beti ere. Hobeto, 4 minutu eskasa arratsaleko 6etarako, ba, gu bagoaz. Bihar arte, izan ondo, aio!
Keep calm and bigarren kafea.